Bere kurutzetako txabolan, Pako Artzainak gasnak ontzen ditu. Jakinez, gasna gotor baten moldatzeko 10 pinta esne premiazkoak zaizkiola, eta birazkakoak diren bildotzen asetzeko 5 pinta baztertzen dituela, zenbat esne gelditzen zaio gasnatzeko? Kilo eta erdiko zenbat gasna ekoitz ditzake egunero? Kalkulatu alaber Pakoren adina. Zehaztu ondorioak mesedez. Aurra, begiak ondo iragarrezin, so segokidan. 666 taldea ezen gehiago hautematen. Haizea altzatu zen kanpoan eta bidean ez izatea deitoragarri kausitu nuen. Urruneko ilunpean oihu latza entzun nuen. Nigan zebilen otzuaren arimazena, aurrak papera hartu zidan. Baina hau ez da matematika, oihukatu zuen, poesia da. Eta zer, hor duzu orai, bakea ematazu. Ez du balio kezatzeak, ez noski.